urrengo saioa nola fabulatzen dute gazteek euskara, izen hori dauka, eta Goiatz Oiartzabal badala hizkuntza eta gizarte berrikuntzarako laborategiko zuzendariak egingo du, bai? Badauka antzekotasunik Goiatzek ekarriko dunak, bueno, behar badak gero berak zuzenduko du, baina uste dut badauka antzekotasun bat atzo Itxaso Paiak ekarri zuen Etzigarriak programa o zera, ez? Proposamenarekin hain zuzen ere, ez? Gainera jardunaldien abia biburuan esan genuen, ez? Euskaldunon hiztun komunitateak etorkizunera begira jartzen garenean, ez? Nolako kezka daukagun, ez? Gazteekin eta etorkizunarekin, baina etorkizuna irudikatzea da hor giltza. Eta, bueno, irudikapen horren berri emango digu Goiatzek. Eskerrik asko, Idorre. Bueno, eguardi honda, noi? Eta etxen, kronometra jarrikoet, ze denborarekin errespetua guztizkoa gustatzen zait mantentzea. Venga, eta bagaude. Idurrek ondo esan duen bezala, gazteekin batera euskararen edo hiztun komunitatearen etorkizuna nola irudikatzen ari geran kontatzeran ator, baina akaso lehenago ba, pixka bat testu inguru bat jartza gustatuko litzaidak, ez? Badalab zer den, ondi datorren eta hizkuntzaren erronkak nola eta nondik ulertzen ditugun, bai? Orduan, bueno, nire hitzartzearen edo egitura hausia izango, pixka bat hizkuntzaren erronkak zein diren, nondi jaiotzen den Badalab, eta hortik Badalab nola irudikatzen dugun edo nola definitzen dugun, bai? Gazteekin aritzeko edo, bueno, Badalab egituratzeko bera ere edo realitatea nola ulertzen dugun adierazteko, ba, pixka bat ze metodologiaren gainean ari geran lanean edo, bo, ze irizpide, metodologia igual ez dain itzeatzaz, baina bai ze irizpide erabiltzen ditugun, ba, gure jardun antolatzeko garaian eta hortik ja, jetxiko naiz, ba, pixka bat, seguroski hemen gehienoi interesatzen zaizuen hortara, ez? Edukietara eta ze gauza entzun ditugun gazteen gandik eta hortik ze ikasketa atera ditugun. Bale, hizkuntzaren erronkak. Pentsatzen nuen, grafiko hauek aterako zirela hemen bazakit aurkezpen guztietan, edo, baina, bueno, soziolinguistika klusterrak euskararen inguruko kale neurketen abia 2016 urteko publikazioekin batera abiatzen da Badalaben sorrera fasea, ez? Ikusten dugun bezala, ba, bueno, 40 urte oso eraginkorra izan da hizkuntzaren bizi berritzea bera, baina 2011 urtean goia jo ondoren hasten da pixka ba, nolabait beruntzko edo apaltze fase horretan, ez? Hor, bueno, ikusten da oso desberdina dela lurraldekako banaketa, baina bueno, joera danetan antzerakoa daukagu. Gazteetara etorri geran ez ja, ba, bueno, ba, pixka bat ere, usteet, interesgarria egin zait grafikoa gazten, edo, bueno, adintartekako grafikoa hau ekartzera ona, ez? Izan ere, eta atzo iratik, uemako iratik aipatze zuen, ez? Gazteak dazkagu denok fokua, baina gero eraberean, aurren ondoren gazteak dira, euskera edo hizkuntza gehien erabiltzen dutenak, ez? Orduan, eta guk Badalabetik abia puntuan foka handia genuen, boa, gazteak dira etorkizuna, gazteak, bukaeran, nire hitzartzaren bukaeran ikusiko duzu, bueno, pixka bat saiatuko naiz adierazten ez nola, ba, pixka bat hori biratu dugun edo, ze bai, gazteak garrantzitsua dira, baina ez gazteak bakarrik, atzo irat ikuste esate zuela, ez? Eta Badalab erabileraren auzitik jaiotzen da, eta besteak dira, bueno, bataz besteko Euskal Herrian 12,6 da kale erabilera, baina gero kale erabilera horren nolakotasuna ere ikertza edo behintzat mapan, eskematan eukitzen oso interesgarria iruditzen zaigu, ez? Ez dakit zenbateraino irakurri duzuen edo jakitun atzo baten batek bota zuen, baina ez da ze punturaino zeraten jakitun edo ikerketa honena. Ba, honek azkenan esaten duna da, orain arte tesia bazan, ez? Ikasi daigun euskera, transmititu daigun hizkuntza horrek ekarriko duelako erabilera, ez? Bueno, horrek baditu gero ere bere ñabardurak, ez? Gauza bat bada euskeraz jakitea, eta beste gauza bada euskeraz erosoago sentitzea. Nik
nik bi ume ditut, bi seme alaba ditut, eta alako, haien semearen lagun baten ama beti kritikatu izan dut, jo, tio, ni buenos días, ni egun, non me va a decir? Eta gero berekin horren inguran hitz egiten, esate zian, eske goiaz, ni gazteleraz, naiz. Zuk iazun eri euskeraz, zuk nik erderaz ingo izut, elkarru lertuko dugu, ez? Baina eziazu eskatu neri euskeraz espresan adin. Horrek klik handi bat intzidan, ez? Eta Jurre Basok azken finean pixka bat hori esaten du. Daukagun, euskal gaitasuna nagusi daukatenak euneko zazpikoa dira. Euskeraz eta gazteleraz antzeko parezide ibiltzen direnak euneko zortzi. Beraz, gehienez ere, euskeraz lehen goitza esango luketenak euneko amabosteko bueltan daude, eta ikusi ditugu zeintzu diran kale erabilera datuak, ez? Bueno, hor utziko dut, ez nahi sartuko gehiago honetan. Baina gero, karo, testu inguru bat daukagu, Euskal Herrian euskalduna gera, Euskal Herrian jaio gera, baina mundu mailako marko batean kokatzen gera, ez? Eta hor oso presente ditugu badalaen behintzat etengabe, hiru adierazle hauek edo hiru ezaugarri hauek, ez, globalizazioak eta globalizazioak gauza asko ekarri dizkigu, baina besteren artean ba mugikortasuna, orain arteko euskera bizi berritzeko plan asko baziren epe luzerako antolatze genitun estrategiak. Oin jendea badator eta badoa geroz eta abiadura handiago batekin, ez? Kaleak diversoak dira, badala Berrenterian kokatzen da eta ehuneko, osea, markatu. 60-70 hizkuntza gutxi gora berak kontatu dira horeretan, Gipuzkoan 100 piku dira. Hortaz, anistasun horretan, ze toki dauka euskera, ze toki daukate beste hizkuntzek, hor kokatze gera, ze gero gainera, globalizazioak ekarri dugu mundu mailan ere, hizkuntza hegemonikoen baitako, edo joera hegemonikoen baitako, homogeneizazio jarrerak, ez? Digitalizazioaz gaur asko hitz egin dugu, atzo ere atera zen, espazio berriak nola sortu zaizkigun, plaza fisikoak baditugu, baina virtualak ere baditugu, hoietan guztietan lenguaia berriak dauzkagu, eta harremanen izaeraz, bueno, hau etengabe atera izan da egun hauetan zehar, ez, atzo eta hor. Eta horretan guztian, abiadura, aldaketen abiadura eta disrupzio maila, sakontasun maila, geroz eta handiagoa da. Nola egiten dugu hortaz, hizkuntzan bizi berritzean, ere estrategiak egokitzeko, ez? Edo, hau dena oso azkar baldin badua, eta guk erreakzionatzeko denbora mordo bat behar baldin badugu, gaizki gabiltza. Bo, hortaz, konplexutasunak zeharkatzen gaitu, eta elementu asko atera dira hitzartze desberdinetan, konplexutasunak zeharkatzen gaitu, gorputzak askotarikoak dira, euskalduna gara, baina gaztea gera, edo ezain gazteak, baina periferiakoa gera, baina homoseksuala gera, baina, ez? Orduan, konplexutasunak, eta hau, bo, irudiak, kalitatearen irudia oso txerra da, baina eskibili naiz adimen artifizialarekin jolasten, ba, marrazki, ez dakit, desberdin batzuk, edo gaurko marrazki batzuk, gaurko eguneko marrazki batzuk zehatzeko, ez da. Galdetzen nion, nola da, a complex society, edo, zekaro, areko oraindik ere euskera, erdi purdi biltzen du, eta, bueno, edo a complex community, ez nes, goatzen ze galdetu nion, eta grazia egintzian ze hori, ez, ba, kableak eta gorputzaren atal desberdinak uztartzen ditu bere irudi honetan, ez? Hortaz, konplexutasunak zeharkatzen gaitu, eta hortaz, euskararen bizi berritzari ere konplexutasunetik begiratu behar zaio. Hau da, beste kalitate supertxarra, baina hau pilo bat gustatzen zait, dena konektatu egiten da, dena lotuta daude, badaude nodo batzuk oso konektatuta daudenak, ez? Eta akaso hor palanka txiki bat egin da, inpaktua oso handi eduki dezakeguna, eta gero bada beste adierazle bat. Egiten dugun ekintza batek ez du bere alakoan edukiko eragina. Eta gainera, seguruzki ez dugu aurre ikusiko zein dan, ez gera kapazak izango aurre ikusteko zein dan guk egin dugun ekintza horren eragina, ez? Bueno. Hortaz, honetan pixka bat titular gisa, ez? Prozesu gisa ulertzen dugu dena, eta igual hasieran adierazi behar nuen, baina ni gaur aurkeztera noan hau ez da emaitza bat. Baizik eta da prozesu bat, eta prozesu horretan zehar zuekin, ikasi dugun hori guztia zuekin batera partekatzekoa. Bai, ze badalap, eta horrekin hasi nahi nuen, hizkuntza berrikuntza laborategia da, lankidetza publiko soziala, egituratzen ditu juridikoki, kontseilua kide da, HPS ere badaukagu gobernu batzordean, Gipuzkoako Foru Aldundiare bertan dago, baina bueno, euskeraren eragile sozial guztiak hemen daude, ez? Eta gero bazkide dira ere ETB, Arantzazu Lab, Langune, EHU eta Euskaltzaindia. Orduan, bueno, bada nolabait ere lankidetza publiko sozial hori, ez, egituratzeko espazio bat.
Zer da badalab? Oso oso hitz gutxitan, badalab da etorkizunaz ari gera, ez? Etorkizunan euskara erabiltzen jarraituko dela bermatzeko galderak provokatu nahi ditugu, galdera hoien bueltan lankidetza ezoikoak sustatu nahi ditugu, eta hori bada pixka bat ere badalabek nolabait aurpegia edo gorputza jartzen dio horri, ez? Ezoikoak diren lankidetzak sustatu nahi ditugu, eta lankidetza hoien zerbitzura, galdera eta lankidetza hoien zerbitzura jarri nahi ditugu espazioak, tresnak eta esperientziak. Azpimarratu nahi dut gure helburua ez dela ezer berria sortzea, baizik eta egun hauetan ikusi dugu, eta hemen gainera gauza asko falta dira ere ez, euskararen bizi berritzen gauza asko egiten ari gera, jende asko ari gera hemen lanean, eta gure lehen bokazioa bada hori indartzea, eta hori nolabait gaur egungo testu ingurura ekartzea. Hori indartzeko kapazak baldin bagera, oso ondo, utxunerik identifikatuko bagenu, eragingo genuke horretan, ezta? Bueno, eta honetan guztian, konplejidade honetan guztian, etorkizunean euskara erabiliko dela bermatzeko, euskal hiztun komunitatea, euskaraz bizitzeko autua, edo euskaraz ere bizitzeko autua egingo duen hiztun komunitatea elikatu nahi dugu. Hiztun komunitate hori, gorputz ezberdinek osatzen dute, askotariko gorputzak gainera, eta gorputz horiek harremandu egiten dira. Horra postu sendo bat egiten dugu justizia sozialean berdintasunean harremantzen den, berdinetik berdinera harremantzen den komunidade bat eraikitzeko azegatik. Hizkuntza autua, ni hizkuntza gutxitu batean bizitzeko autua berdintasunaren aldeko autua delako, ez? Norabait pixka bat horrekin koherentzian. Onartzen dugu eta badakigu gizarte digitalean bizi gerala, hortaz nola da fisiko eta virtualaren arteko uztarketa hori, eta gero badaukagu nolabait etorkizunari begira jartze gera, ez? Etorkizuneko ikuspegia jorratu nahi dugu eta etorkizuneko komunikazioa, hizkuntza komunikazioa da, digitalidadeak, gaur egun komunikazio estilo desberdinak ekarri dizkigu, eta bueno, horri ere begi bat jarri nahi diogu. Eta nolabait, lehenengo bost hildo horiek badira nolabait oso globalak, ez? Eta hori nola ekartzen dugu tokiko komunitatera, eta nola Errenteria jarri dugu, Errenterian kokatzen geralako, hor egingo dugu lehenengo esperimentua, gero ikusteko herri desberdinetara nola iritsi gaitezken. Ongi, metodologia, edo egiteko moduak, edo bueno, gure hurbilpena lanean hasten geranean nolakoa da. Diogu konplejidadean bizi gerala, hortaz ez dugu proiektu bat bakarra eta lineala proposatzen, baizik eta gauza asko askotarikoak probatzen ditugu eta ikusten dugu zer funtzionatzen digun eta zerk ez. Hemen badaude, horren hasiko naiz ja pixka bat gazteengan jartzen fokua, bai. Ze gauza egin ditugun gazteekin batera nagusiki, ba bueno, beti saiatze gera entzuten beraiei, baina entzuten ari geratzaizkien hoietan horren entzuten ari geratzaizkien bitartean aukerak eskaintzen, ez? Vale. Hemen adibidez bada, ez dakit ikusi zuen hori gogailuan The Future Game-eko pegatina batzuk eta The Future Game bihar zer, bueno. Hor badala bere ibili zen, eta horren emaitzatako bat izan zen, ba, etorkizuneko agertoki batzuk irudikatu ziren, kuriosoa da, migrazioaren museoa irudikatzen zuten, elkarrizketa elean iztunak, baratza kolektibuak, bueno, hor badaude ez, eta hauek badira nola baita, horbeko biak badira pixka bat, The Future Game bi hartzer programaren irudiak, hor gure helburua bazen mogero sakonduko dut horretan. Eta goiko biak badira gehiago badalaren gobernantzarekin lotutako argazkiak. Hor leno aipatu dudan aldaketa, ez? Hasieran zen gazteentzat esparro espezifiko bat, gazteek etorkizuna zuena da hortaz zuek, eta hor bildu genituenean hemen eskubikoan bereziki begiratzen gintuzten da, ja, baina jende importantea hor da, hor daude teknologiakoak, hor daude gobernantzakoak, eta guzergatik gaude hemen, ez? Ez gera nahikoa importanteak edo horregoteko, orduan, bueno, horrek eraman gaitu pixka bat ere ikustera nola aldatzen dugun gazteekiko aproximazio hori. Hemen, bueno, hor fabularen egunetako bat horbekoa da, hemen eskubian sortzaile dagoeneko lanean, sorkuntza digitalean lanean ari diran gazte batzuen proposamenak indartzen saiatzen ari gera, bueno, hemen badaude argazki batzuk, bai. Ez bakarra, ez lineala, baina osagarritasun printzipioaren gainean egiten dugu. Lan hau da, egiten dugun ekintza bakoitzak badauka bokazioa ikastekoa eta besteak elikatzekoa, ez? Ez da, hau gertatu da, hori gertatu da, baizik eta lehen esaten genuen konplexutasunaren izenean elkar lotzen saiatze gera eta batak bestea nola elikatzen duen ikusten. Supergarrantzitsua, desiragarritasun klabeak. Zergatik, hau da, konos de futuro, bueno, ez hartu asko aintzat
irudikapena bera, ez? Baina bai detektatu dugu, bai identifikatu dugu eta hizkuntzara etorrita, ez? Gaur egungo egoeratik etorkizuna proiektatzen jartzen baldin bagera eta espaldin badugu gure buruan ezer olako osagai desberdinik sartzen, egiten duguna dela linealki jo eta etorkizun probable horretara goaz, ez? Eta nola irudikatzen dugu etorkizun probable hori? Euskara desagertu egingo da. Hori, ari gera etengabe entzuten. Oraintxe bertan gaur egun gure buruan dauden eskematan eta gure buruan dauzkagunez osagaietan danetik dago, eh? Osea, hemen nere hitzak ere ezartu generalizatuko ditut igual gauza asko ez direnak, eh? Baina bai ari gera asko entzuten, ez? Nola gaur egun baldintza hauetan teknologia, globalizazioa, euskara desagertu egingo da. Da nolabait ekuazio zuzena. Baina hau, bueno, beste begirada batetik sartu nahi dugu pixka bat, ez? Eta Donna Haraway ikasko inspiratzen gaitu, bereziki, ba, bueno, bere segir con el problema liburuak. Hanek, honek hitz egiten du, ba, fabulazio espekulatiboaz, ez? Mundu posible eta desiragarriak irudikatzeko. Orain arte zientzia fikzioa eta fantasia bezalako literatura generotan landu izan da, ez? Baina, bueno, azkenan ekintza mordo hoiei deitzen die Donna Haraway fabulazio espekulatiboa. Asko gustatzen zait erabiltzen duen SF, esango dut, bueno, SF, Science Fiction, Speculative Feminism, eta String Figures. Horrek, hor, heldu ondo, bai, ze badalabek asko funtzionatzen du horrekin, baditugu ariak eta ari horiek tira eta elkarlotu egingo ditugu, pixka bat konplejotasunaren logika horretatik, bai. Eta honekin zer nahi dugu lortu espekulazioarekin etorkizuneko desiragarritasun klabe horiek lortzen. Pixka bat, probabletik atera, ez? Eta desiragarria den etorkizuneko ikuspegi horiek jorratzeko lanketa egiten dugu. Honek badu pixka bat, polita da, ze nola egiten hemen begiratzen baitugu zirkulo guztiak, ez? Probablea da, ez ere egin gabe gertatzeko aukera handiak dituena, gero badaukagu txalogarri edo gazteleraz plausible esaten diotena, eta posiblea. Desiragarria atera egiten da pixka bat, epika puntu bat badauka, ez? Badauka nolabait egingarria esten horretatik ere. Pixka bat erronka jartzen diguna, ez? Eta euskaldunoi erronka beti da ni gustatu izan zaigu asko, ezta? Badalabek nolakoa? Badalaben etorkizuneko ikuspegi desiragarri hori zein da, ez? Ba, etorkizunean euskeratik eta euskeraz ere bizi den komunitatea lortu nahi dugu edo garatu nahi dugu. Beste batzuentzat erreferente izango dena, ez dago guretzat baizik eta gero jo desiragarria den komunidade hori eraiki nahi dugu, ez? Eta oso garrantzitsua eta guretzako usteet klabe garrantzitsu bat izaten ari dela. Hizkuntza sistema eragilean txertatzen dugu. Hau da, hizkuntza helburu da, baina ez da helburu. Guretzako helburua da kontzientzia sortzea, ez? Eta mugimendua sortzea. Hemen joaten baldin bagera Jurrebasoren, jo ez naiz joango atzeraino, baina Jurrebasoren zirkulo konzentrikoen irudikapen horretara, beti hitz egiten dugu azkenean, ez? Osea, badago, euskerari bizkar ematen bizi den jendea dago. Badago, ba, hemen nago, baina bu eso no ba conmigo, eta nola ez, gero eta zentrorago, gero ez da atxikimendu eta handiagoa hizkuntzarekiko, ez? Osea, bilatzen duguna bada pixka mugimendua sortza logika horretan, jo, ba, bizkar ematen bizi den euskerari, jarda dira sikera hizkuntza komunitatea errekonozitzen, ez? Bale, nik euskeraz ez dut biziko behin ere, baina zuk bizitza daitezen errespetatuko dut. Pixka bat atzo gazteek hitz egiten zutenaren aritik arratsaldean, ez? Eta nola lortzen dugu? Bizkarre ematen dauden horiek zentrorantz gerturatu daitezen, baina gero ere zentroan puro diran horiek ere jo periferiatara begira jar daitezen, ez? Orduan, hori da pixka bat gure logika. Hortaz badala normalki ez du inork entzungo, tu izu euskeraz, ze gero badator, eta denbora kontua da, prozesuaren logikaren kontua da. Horraino pixka bat, marko ez dakit teorikoagoa den edo kontzeptualagoa den, bale? Eta orain, zer da entzun duguna eta nola irudikatzen dute gazteek etorkizun hori? Inditugu nagusiki bi ariketa, bat da, The Future Game VR 0 hori, eta horren abia puntua zen oso irekia, 2050 urtean gaude, eta nolakoa da etorkizuna, zer irudikatzen duzu hor, zer erronka dauzkazu, zer zailtasun, zer desira. Eta hor egin genuen, bueno, ba, galdetegi oso ireki bat, 11.000 pertsona inguruk parte hartu zuten galdetegi hartan, gero ekintza fisikoak ere egin genitun, batu genuen jendea, eta bueno,
egia esan polita izan zen. Hori kasi genuena irekian, eh? Hemen hizkuntza etzegoen galderetan, ze galdetegiak nolabait baziren, galdera eta gero erantzun posible batzuk, ez? Eta aukeratu zezaketen nahiaina erantzun bakoitzean. Eta hizkuntza bat artean bazegoen, orain ikusiko dugu badago alusio bat, baina beraien kezka edo gazteen kezka nagusienak, nabardurak eta denetarik egongo da hemen, baina nagusitasun bat bai egon zen, alde batetik, zein dira erronka nagusia, bueno, horrez dago berritasun handiriz, gure kezka berbera dituzte, ez? Klima larrialdia, aniztasuna eta digitalidadea, atentzia bereziki deitu zigun digitalidadearen inguruan beraik daukaten ikuspegia. Digitalidade humanistikoago bat edo gizatiarrago bat bilatzen edo eskatzen dute, ez? Eta leno baten bate galdetu dio Josuri, ba, klima larrialdia nola lotzen dan adimen artifizialaren prozesamendu horrekin guztiarek, hori guztia entzun genuen, asko. Baina gero eraberean zeharka, bueno, hiru horiek elementu zentral bezala, ez? Baina gero zeharka entzun genitun bestein bat kontu. Orain oso bogan daudena, eta nik, da betikoa, ez? Zuke eskua puskatzen dezunan denek daukat eskua puskatu, eta akaso, baina, bueno, osasun mental asko hitz egite zuten, baina neurri, osea oso zentzu zabalean, alde batetik asko kezkatzen dituzte aposto etxeek, sare sozialek sortzen dien ansiedadea, denok hor bizi dira, baina era berean badaude hor nolabait preso, ez? Digitalidade gizatiagarrago bat nahiko genuke sare sozial horiek izugarrizko ezinegona sortzen digute, ansiedadea sortzen digute, etengabe konektatuta egoteko sensazio hori. Beste bat, politikarekiko eta sektore pribatuarekiko sentitzen duten mesfidantza. Eta azkena, eskolan, orokorrean, egungo munduan mugitzeko behar dituzten gaitasunak eskuratzeko zailtasuna hitz egiten zuten. Gaur egungo eskolak ez ote ditun prestatzen gaitasun horiek eskuratzeko. Hori beraiek esandakoa. Hizkuntzara etorrita, hor badago nolabait baiestapen bat, ez? Daukate izugarrizko konfiantza dugu pertsibitu genuen, ez dut itzaingo termino absolutu, baina bai pertsibitu genuen nolabait badutela beraien belaunaldian konfiantza handia, sinisten dute beraiek gobernuan daudenean bai sozialki eta bai ekonomikoki gauzako beto joango direla, baina eraberean hizkuntzaren ikuspegitik eren batek baino ez du ikusten bere belaunaldia euskera babesten. Horren atzan, karo, lehenu ere hitz egite zenuten zuen nikzek izebergaz, ez? Falta zaizkigu ariketa asko egiteko, ez? Zergatik ez dute babestu behar, dagoneko normalizatute egongo delako, ez delako beharrezkoa izango, hor gero ere badaude galdera asko, ez? Baina, hizkuntza babesten eren batek ikusten du beraien burua. Eta, irakurriko dut, saio honen edo programa honen azken emaitza izan zen hemen BBKaren, baina bueno, beste lokal hortan ingenun jardunaldi bat, eta gazteek manifestu bat irakurri ziguten, helduagoak garen hoi. Eta irakurringo dizuet, bale? Kaixo, irantzu eta andoitz gara. Gaur hemen modu batean alabestean The Future Game-en parte izan diren gazteen ahotsa gara, ahotsa. Gu gara mundua internet bidez deskubritu zuen belaunaldia. Krisia ez den beste egoera ekonomiko bat ezagutu ez dutenak, eta krisi klimatikoaren mehatxuaren etorkizuna hitz egitera ausartzen direnak. Bai, gu gara botilloia egiten dutenak ere, mobilera engantxatuta daudenak, eta zuentzat ulergarria ez den hizkuntzan hitz egiten dugunak. Gu gara. The Future Game ha sido un ejercicio de inteligencia colectiva para definir qué futuro queremos en 2050. Un espacio seguro para hablar sobre lo que nos preocupa y soñar lo que nos gustaría. Honrando el legado de las generaciones pasadas, somos una nueva energía que busca la transformación radical para caminar hacia un futuro más resiliente, inclusivo y regenerativo. Un futuro de todas. Ez dugu etorkizuna iraganetik bizi nahi. Galdera berriak daude mahai gainean eta erantzun berriak behar ditugu. Ez dugu mugatzen gaituenik eraiki nahi eta gaur baldintzatzen gaituen honetatik. Askatasuna nahi dugu sortzeko, bizi nahi dugun hori eraikitzeko, gure akats propioetatik ikasteko eta gure galderei erantzuteko. Nuestra generación exige y aspira a más. Nuestros mínimos son más altos y nuestros límites más nítidos. No solo pedimos voz en estos espacios, sino también que se nos incluya en los procesos de cambio.
una oportunidad para construir el futuro que nos imaginamos. Un 2050 libre de prejuicios, donde los derechos fundamentales y la calidad de nuestra democracia estén garantizados, preservando nuestra salud y la del planeta, atendiendo a los problemas sistémicos y actuando más allá de sus síntomas. Digitalizazioaren azkartasunak eta handitasunak larritzen gaitu. Aldaketa klimatikoak gure bizitzetan izango dituen ondorioak. Aukera berdintasuna eta justizia soziala nahi dugu, eta gure belaunaldiaren pandemia propioari irtenbidea bilatzea, ongizatea eta osasun mentala. Errealitate konplexu eta aldakor honek tolerantzia, laguntasuna eta zintzotasuna oinarri duten proposamenak exigitzen ditu. Lineala den honetatik haratago imaginatu ahal izateko. Queremos construir otro futuro, no podemos hacerlo solas. No queremos hacerlo solas. Hori esate ziguten. Vale, eta orain ja fabulara iritsiko gera. Hau bada, Badalabek berak sustatu duen prozesu bat, eta hemen bai hizkuntza presente dago hasieratik. Baina hizkuntza presente dago zalantzari gabe. Etorkizunean gaude eta euskara presente dago eta euskal hiztun komunitatea bizirik dago. Nolakoa da, nola harremantzen gera, zer gera. Nola imaginatzen dute beraiek etorkizun hori. Beraiek 2063 urtea aukeratzen zuten. Egin genuen prozesuaren funtsa nolabait egun osoz, lehen ikusi dugun irudi horretan, eta fabulazio espekulatiboaren logika horretatik bildu genitun egun osoz, eta dinamika desberdinen baitan, pixka bat saiatu ginen hori, ez? Irudikatzen nolakoa den hiztun komunitate hori, digitala dena, dibersoa dena, eta euskeraz ere funtzionatzen duena. Oso adierazgarria digitala, aipamenik ez zuen eduki. Hor uzten dugu. Berdin, eh? Akaso egunerokoan hain txertatuta daukate adierazi ere ez dela egin beharrik, edo etorkizun horretan beste toki batetik bizi direlako. Ze, hori ez, irudikatze zuten oso gertukoa, komunitarioa, lasaia, gatazkari gabea, gatazkari getzegoen, justizia sozialean oinarritua eta euskeraz. Etzegoen zalantzarik. Eta hemen, prozesu horretan egun horrek eman duena idazle batek hartu du, eta fabula bat idatzi dugu. Fabula hori ez da emaitza. Da artefakto bat beste prozesu bat abiatzeko. Ze konplexutasunak ere erakusten digu, ez digula balio emaitza bakar batek jende desberdina arruntz eramateko. Ez Euskal Herri euskalduna, amestu izan dugu orain arte, orain diogu askoz ere dibersoagoa gerala, askotarikoagoa gerala, eta bakoitzak seguroski hizkuntzarekin erpin desberdin batetik konektatzen dugula, ez? Batzuk euskeratik, beste batzuk justizia sozialetik, beste batzuk, ba ez dakit, ez? Ekologismotik, beste batzuk berdintzain ondik, ez? Baina toki desberdinetatik konektatuko dugu hizkuntzarekin. Orduan fabula hori, baliatu nahi dugu artefaktu gisa, elkarrizketa zabalago bat eraikitzeko. Ze fabula hori 15 pertsonarekin bakarrik eraiki dugu, 15 pertsona oso lagin murritza da eta gainera oso partziala, ez? Ze nolabait, olako espazio batean bere larun bat egun oso bat pasatzeko prest eta gaitasuna daukan pertsonez ari gera, ez? Ez dira edo nor. Orduan, bueno, ikusi behar dugu orain hori nola erabiltzen dugun etorkizunerako elkarrizketa sustatzeko. Baina, bueno, titular batzuk fabula horretan ateratzen direnak. Nik ez dut komentatuko, bale? Eta hemendik nik irakurri egingo dut eta hemendik aurrera bakoitzak atera ditzala bere ondorioak. Errebolta, hizkuntza eta zahartzaroa autokontziente bihurtu ditu garapenak. Eta kontzientziak arrazoia eta inteligentzia artifiziala baina zeozer gehiago behar du neokortexaren irian. Psikologoak, simiologoak eta abatarologoak bat egin dute harriduran. Berak ere bai. Haurtzaroko sentsazioek jarraitzen baitiote ama bakarrik uzten duen bakoitzean. Eta haren tripa barruan sartu nahi izaten duelako bukatu gabea balego bezala. Ez daki, instintu salbatzaile batek berba fosilak bilatzera bultzatzen duela. Ahaztuta zuen berba batzuk bihotzak ahoskatzen dituela. Zorionez ez dago isiltasuna itzultzen duen itzultumatxik. Itzultzeko eskubidea nahi dute, doain nahi dituzte itzultzaileak, neoliberalismo linguistikoa akabatu, hiztun aktiboak gora,
euskera ukitu, zikindu, basatu. Lurraldetasun horizontala. Samurtasun sentimendua sortu dio kontrolatzen ez duen hizkuntza bat maneiatzeko gaztearen ahaleginak. Konturatu da, beldurrari erakusten dion hizkuntza euskera dela. Hoiek, fabularen titular batzuk jakin, zuek zeratela lehenak entzuten edo irakurtzen dutenak, ze ekainaren amaieran aurreikusten dugu liburuxka esku hartan eukiko dugula. Eta honetatik guztitik ze ikasketa atera ditugu prozesu hauetan eta bestain batetan, bai, ze hemen ere berriro, trentzatzen eta korapilatzen gabiltza ari desberdinak. Gu eta haiek dikotomiatik ateratzen ari gera. Ja ez gera inbeste gazteak eta gu, gazteek zer behar dute, guk zer behar dugu edo zer aldiegu eman. Ez saiatzen gera horretaz ez hitz egiten eta gehiago komunitateko gorputzez hitz egiten dugu, ze gazteak ere ez dira zako homogene bat gu ez geran bezala, ez? Eta hor gainera, pixka bat hori, ez nondik begiratzen ditugu gazteak, ez aita, aitakeri horretatik edo goitik berako logika horretatik baizik eta danon artean ereki beharreko hiztun komunitate gisa irudikatzen dugu. Espazio seguruen garrantzia eta potentzia, pasada bada. Juiziorik ez da saiatzen gera, hori ere ikasi egin behar dugu danok, ez? Baina saiatzen gera, espazioak hori, euskera zizu, ez da, hortik atera, eta bueno, horizontalean ari geran lehen esate zuten beraiek, ez da inola jartzazu, baina komunidade horizontal hori, ari baldin bagera esaten justizia soziala eta berdintasunan oinarritutako logika batean eraiki nahi dugula hortik aritu behar dugu, eta ikasi behar dugu nola egiten dugun, espazio seguruen sorrera hori, ze hori sortzen danean, pasada bada gazteak, orain baitzen gut gazte ez, baina nola sartu izan diren eta zelako gogoa daukaten ekarpena egiteko eta emateko, ez? Zaintza, klabe, gertutasuna, erritmoak oso garrantzitsuak izan dira. Joan gera ikasten beti daukagu gogoa eta nahia egun batean edo jardunaldi batean gauza mordo bat sartzeko eta erlojuaren kontra aritzekoa. Eta bai saiatzen ari gera pixka bat desazkundearen logika horretatik, ez? Eta ez daukagu presarik, hau prozesu bat da, ez gera iritsi behar emaitza zehatz batetara, guazen elkarrizketa abiatzera, eta hortik ia lortzen dugu nolabait zuen, lehen atzo ateratzen zen, auzia izendatu egin behar genula, askoren logikan ez dago euskera auzi badenik. Bizi dira, bueno, tu hau mehablasen kastellano jote zigo, esto está en inglés, pues también, eta bestela ez, baina saiatzen hort hemendik eta elkarrizketa hauetan espazio hauetan sortzen diren elkarrizketetan bai igerri dugu ostra eta guk zergatik ez dugu egiten euskera. Hausnarketa horiek asko entzun izan ditugu, ez? Ez dudalako konektatzen nire buruan daukadan euskal estereotipoarekin, ez nintzalako kontziente hizkuntza autu bat izan zitekeela, osea, hainbat arrazoi daude, ez? Eta horiek gainazaleratzen dira eta beraien kontzientziara etortzen dira. Espazio hauek ematen ari diren momentuan. Mahai inguruak pasada bada, euskaldunei nola gustatzen zaigun jatea, eta jartzen dituzu lau pintxo eta denbora lasaia, eta agur. Eta gero asko hitz egiten dugu harreman estraktibo ez? Guk ez ditugu deitzen gurera entzunak izan daitez, guk entzuteko beraiek eta gero guk nahi duguna egiteko baizik, eta entzuten dugun horretatik saiatze gero nola baitorri jarraipena ematen, ez? The Future Game-etik gero gonbidatu genitun etorkizun horretara iristeko proiektuak, proposamenak egiteko, eta saiatu ginen gure baitan horri gero, proposamen hau egin duzu ez, atozten nahi duzu honi jarraipena eman guk lagunduko dizuegu, sortuko ditugu espazioak dana helako. Pixka bat, entzuten dugun horrekiko ere responsable izan ez, eta horri jarraipena emateko aukera sortzen saiatzen gera, eta eman hartu logika hori ez, azkenean erantzukidetasuna klabea da komunidade baten baitan. Zientzia fikzioak, errealitate berriak imaginatzeko pasada bada, ze ekarpen egiten duen. Hola, abote pronto astezera pentsatzen etorkizuna nolako izan liteken, lehenengo ariketa proposatu zidatenean, venga, nolakoa da zure etorkizuna, zate ziguten, joan zaite zure txokori gogokoenera, ni pasaitarra nahi, San Pedroko baiara joan nintzen hor itxasertzera. Eta nolakoa da etorkizunan, gaur egon bezalakoa irudikatzen nuen, eta esaten nuen ahergoa jatzen zedez, etorkizunan zehozer aldatuko da, ez? Pixka bat hori, ez? Gaitasun horiek entrenatzeak
etorkizun probableak imaginatzeko zenbaterako gaitasuna ematen digun, ez? Eta bestelako bide batzuk bilatzeko aukera. Ingurune digitala. Gaur egun gidatzen duten joko arauen barruan behintzat jarraitzen baldin badugu, uste dut gainbaloratuta daukagula hizkuntzaren biziberritzean ere. Zeten gabe, badalaben ez daukagu sare sozialek aktibatuta momentuz, ez dakigulako oso ondo zertarako nahi ditugun sare sozial horiek, ze ekarpen egingo dion hiztun komunitateari, komunitatea elikatzeari, eta hala ere gazteek badakite badalabe existitzen dela, eta zertan ari geran gutxi gora bera. Eta gero gainera entzuten ditugu kejaka, ez nola ba hori etengabe konektatuta zenbat energia, zenbat denbora, zenbat gauza kentzen dizkien sare sozialak eta esponsore, berez gaur egun sare sozialetan sartzen zera momentuan askotan ez daude zuk nahi dituzun gauzak baizik eta ordainpekoak diren horiek, ez? Eta mundu hobe bat nahi dute beraiek ere, eta ekarpena egin nahi dute hori sortzeko. Eta igual, oraintxe bertan berriro ere zaku homogene baten barruan tratatuko ditut, baina euskeraz egiteko aukera ematen badiegu, ez daukate inongo, ez zaitaterako azkeneko hitza, ez daukate erresistentziarik euskeraz, ez da erresistentziak dauzkatela euskeraz bizitzeko aizik eta beraien egunerokoan, euskerak ematen dizkiela, akaso ematen dizkien aukerak, ez? Euskerak edo euskeratik ematen bazaizkie sartzen dira gainera inor baino indartsuago eta gogotsuago, ez? Eta vale, azkeneko 3 minututan honekin guztiarekin ordun orain zer da aurre ikusten duguna, ez? Nola nahi dugu egin? Jarraituko dugu ariak txirik ordatzen, dona jarau eiren zea horiek hartuko ditugu, eta jarraituko dugu pixka bat hori guztia trentzatzen, ez? Eta zertarako, metodologia bezala aurkeztu dizuetan hori oraindik ere, bada asko intuiziotik garatu duguna, ez zaigu gustatzen, esatea. Design thinking erabiliko dugu pra errezeta, ez dakizen errezeta, ez gara ari horretan, baizik eta ari gara nahi ikasi nahian, bakoitzak zer eman aldigun, berdin konoarekin, ez? Konoa ikusi duzu eta baten batek seguroski pentsatu dira, estamos otra vez con el cono de futuros, ez? Pixka bat, logika horretatik ari gara nada, metodologia garatzen, ikusteko nola egin dezakegun, etorkizuneko agertoki desiragarri horietan euskara ere kokatzeko. Hortaz, metodologiaren garapenarekin batera fabularen publikazioa dator ekaina amaieran gutxi gora bera, eta udazkenarekin batera fabula horren polinizazio faseari, emango digu hasiera, ez? Polinizazio fase horrek nahi duena da, lehen aipatutako fabula hori, beste registro, lenguaia, batzuetara eraman, eta nolabait hizkuntzaren ikuspegi honekiko, elkarrizketa sortu. Askotan entzun dugu behar ditugu kontakizun berriak, guazen saiatzera, askotan galdetzen dionik nire buruari, kontakizun berriak behar ditugu lentzuten dudanean, askotan galdetzen dion ere buruari, ez? Nola egiten da hori, zein behar dugu guk sortu eta gero txerto baten bidez norbaiti sartuko diogu, edo berez sustatu beharko dugu eta espazioak sortu beharko ditugu, kontakizun hori bere kabuz sort dadin eta nolabait ahots desberdinetatik sortu dadin, ez? Ordu, polinizazioa, The Future Game horrekin jarraituko dugu aliatu gisa eta honen guztiaren oinarrian, eta ez dut esan oraindik, baina bada sortzaileak eta sorkuntza sustatzea. Ze asko da, zer behar dute, nola emango diegu, baina uste dugu benetan eman hartu hori beharrezkoa dela eta gaitasun sortzaile horiei bide eman behar zaiela. Eta hortik danon espresibidade eta espresio horietatik, hitz berriak, elkarrizketa berriak, dana delako hori berria sortzea eta sustatzea. Eta honaino. Eskerrik asko Goiotz eta gainak kronometroarena ondo, norbaitek, galderarik, ekarpenik? Leire? Txe? Vale.
Ya que Goyatzek polinizazioa aipatu duen eta hainbat gazte dauden, ba, voy a hablar de mi libro, apur bat. Fabula publikatzen denean, deialdia irekiko da ustaietik irailerdi aldera bitartean, fabularekin lotuta baino euskarak etorkizunean izan dezaken paisaia hori irudikatzeko. Orduan, sormen beka bat abiatuko dugu bat edo batzuk, fabularekin lotuta edo etorkizuneko ikuspegi horrekin lotuta, nahi den disiplina artistikoan parte hartzeko. Izan daitezke ba narrazioak, artefaktuak, musika edo zer, baina euskara etorkizunean irudikatzeko. Ordan ba, hori primizia zuentzat eta gonbidapena zuentzat parte hartzeko. Bai, Magoia. Bai. Ninun. Ez, bakarrik galdetzeko zan lagina edo indezuten ze hortan, nongoak, ze adinekoak. Fabulan. Game, the future game hortan. The future game hori izan zen, galdetegia irekian egon zen, sarean egon zen. Eta 11.000 horiek daude toki guztietatik eta adinean ere ze horrez gera sartu du. Arun bateko hori edo esan dezun. Ez, hori fabularena izan da, Leirek aipatu den polinizazioa horrena, eta gero, bueno, irakurri dituan titularrena. Hor lagina izan da, 15 pertsona ziren, ez zegoen iparraldekorik eta nafarrokorik, iparraldekorik ez ginelako iristera, ez ginen iritsi, eta Iruña nafarroako 3 pertsona genituen azkeneko momentuan erori zirenak. Era berean, bai, egia da, ez dakit trampa egin diogun gure buruari, ez, esaten genunean, jo, hau ere relativizatu deigun, ez? Ze azkenean, fabula edo egun hau, bada nola bait, egun bateko hausnarketa fabula bat sortuko duena, zeina gero, osea, bere, badalaben ikuspegitik, gure ikuspegitik garrantzitsua hemendik aurrerakoan dator. Eta horrek marko dugu esfortzua benetan, alik eta toki gehienetara iristeko, baina ez bakarri geografikoki, baizik eta, osea, Gipuzkoan 130-piko erabilera dago, baina Pasaian 119-koa da, ez hortaz? Eta Pasaian baitan ere, ordu, bueno, bai, hain zuzen ere, EAEkoak izanik ere, irigunetakoak edo herri txikitakoak, hori, tipologia oso adierazgarri izanik elako. Eta egun bat, horre egia da, bagen eukala, euskeraz etzekien migrante bat, beste migrante bat euskeraz ikasi duena, oza, pixka bat, baina, karo, eske azten baldin bageran iztasuna bilatzen, behar ditugu hiru eraikin oso jendea biltzeko, eta zangenu, bueno, erlatibizatu digun hau, gaur ona iritsi gera, ba, geneukanarekin, gaude egon bar ginenak, baina garrantzitsua dator benetan hemendik eta aurrerako honetan. Eta hor egin bar dugu esfortzua, hau alik eta diversoena izatea. Ze aukera bada, oza, fabula eta fabularen ondoren sortuko dugun posterra izango dira, abiapuntuko artefaktuak, edo ez. Iritsi gaitezke ez dakin hori, eta esan, bua, baina mierda india zuen hemen, nik hasiko naiz, eta nire etorkizuneko ikuspegia guztiz bestelakoa da, zikindu daigun, puskatu daigun, sakondu daigun, iruditzen zaigun tokian, eta hemen da, orain dator, movida. Erik? Yes. Bueno, ba, eskerrik asko goiatz.